Zehaztapen hau beharrezkoa dela uste dut. Gerla Mundialak CNN telebista kateko berri zailen lehen minututan deklaratzen direnean. 8etan Belgrad edo Bagdak bombardatzen ziren, arraiki eta ausarki, zuzenean. Amodioa bai, gerlarik ez, zioen belaunaldikoa nintzen. Urteak aintzinatu arau lemaren ilusio utzalaz konturatzen nintzela agertzekoa nuen. Amodioa, baina errazago eta garbiagoa zen gerla ondarrean. Miserikordiaz, biluzi gau hartan sineste hau are indartsuago bermatu zitzaidan. Zergatik ez nintzen mesfidatu. Hastapenetik zerbait klaskatuko zitzaidala sumatzen nuen alta, eta gizon xearen irriaren xamurraz ohartu orduko beranduak izen neuretzat. Tanpez zedera zerratu zen, gorputz osoa batez ere, zabelpea ikara zilarraz urratuz. Betazalak ahalkez apaldu nituen, behin berriro maitasunaren sareetan harrapatua nintzen, egorantz doan urso gaixoaren gisa. Bilkura biharramunean gerezien amultzua gogoan, lagun batek beretzera afaritera gonbidatu ninduen eta han zen guztia gertatu. Ikusi, entzun eta usnatu bezain laster amoros nintzen. Ahoa irekitzen zuen oroz, buru sokoan metropolis erraldoietako errautz, jende, asantz eta mugimenduak txertatzen zizkidala. Jadanik, jasangaitz bilakatzen ari zitzaizkidan gau hautsi eta melenga hauetatik, alik urrutien eroan nintzan, otoitzen nuen gizon zardariaren so kuraioz, fermu eta humila.